Atzaldeon da ongi etorri danoi, eskerrik asko bat, gaur honea etorri danoi. Eskerrik asko baita Arantzadi Zientzia Elkarteei eta bereziki Javi Putzesi, gaurko ekitaldia antolatzen eman diguzun laguntzagatik. Eta bihotz eskerrak eman egin dizkiek gaur hemen dazken 3 emakumei, Piri Zabalai, Maria Jauregi eta Idoia Zabalzai. Uste delako zaila edo neketxu edo behintzat nahiko gorra dala ez, zuen bizipenak horako plaza publiko baten azaltzie, eta gure aldetik behintzat eskerrak azalde zuten kemenagatik. Sufritzi ez zein den ondotxo dakiten 3 emakume dazkero gurekin, behaien zenirik egun baten ebatzi zizkieten, eta hau ezin da inoiz ahaztu. Mariak aita galdu zuen, eta Pilik eta Idoiak ane bana. 3 dira Eskubi urraketan biktima. Asko duzu beraz komunean. Pili eta Idoian emaiek estatu indarkerien ondorio ziltzien, eta Marien aita berriz eta gizuen. Eta norbaitek esan dezake hor badala ezberdintasun bat. Norbaitek esan dezake, bando ezberdinetako dira. Eta bandu logika honetan sartuko bali magineke, bat ematek esan dezake baita, ekitaldia ez dela oso orekago izan. Baina Azpeitiko udaletxentzako, gizia eskubideen urraketik jaso dituzten guztiek die biktimak. Lehen maila eta bigarren mailako biktimaik ez da. Eta guztiri dagokile, behaien minen aitortza digitea. Eta horregatik ekitaldi honetan, Maria, Pilik eta Idoiak bizizan deben minen esautu eta aitortziz gain, nolabait nahiko nukez, biktima guztien aitortzak ekitaldi xume bat izitea. Gaurko ekitaldi hau, Azpeitiko udaletxie egia justizia eta erreparazioen bide hortan eiten nahi da lan horren espazioen kokatzen deu. Jakizun bezala, Azpeitiko udaletxiek Arantzadi Zientzia Elkarteekin urte asko daramatza lanin, eta horren ondorioz, posible izan deu, 2026-tik gaur egun arte, Azpeitin edo Azpeitiarrak jasandako giza eskubideen urrapenak esautu eta gaina dokumentatzea. Eta nik balio humaniko nioke gaur arte indan lanai. Eneko Etxeberria da gobernu buruzara hasi izan gana egiten, behak izan da itzindari eta horretik endazkeu giza eskubideen urrapen horiek jasota. Eta guk plan hortan dihardugu, egile esautu nahien, justizia egin nahi deu, eta nolabait baita ere, erreparatzioko bideoiek lan du. Uste memorie biziki dara, eta hori aldarrikatzen deu. Bizikidetza egunero lan du dara. Uste dugu elkarri entzutie oso garrantzitsu dara, eta baina elkarren mina aitortze bali madeu, eragindako karte hori nolabait tamaina baten arindu naikela. Horregatik uste dugu gaurko ningo duen ariketa benetan interesgarri dira, baina ez da posible izango zueatik ez barritz izango. Beraz, berriz ere eskerrak eman izkizuet, bai Idoiai, Mariai, Piliri eta Javiri bai. Eta beraz, gehiago ez nahi duzako eta zuena deitza, eta itzen duzako jo gaur egun Arantzadi Zientzia Elkartean ordezkari da, Javi Putzesi. Arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik, dakizuenez Azpeitian daramatzagu denbora asko, urte asko historia berreskuratzen, memoria lantzen, eta ez bakarrik frankismo eta ez bakarrik gerra eta lehenengo urtea frankismona, baizik eta bigarren frankismo eta Euskal Gatazkari buruzko gertakariak ikertzen, ez? Eta helburu nagusi batekin, inor ez ahastea, ez? Hori izan da beti gure helburua. Hau da, azken urte hauetan, egindako ikerketa guztietan gertatuko osoa eta biktima guztiak ezagutzea izan da helburua, ez? Ez zati bat bakarri. Horrela gizarteak egia osoa du eskura eta ez partziala, eta horregatik gaur egun bezala mainguru bat antolatzen dugunean, perfil desberdina dituzten biktimak edo senideen biktimak gonbidatzen ditugu. Zein da gaurko helburu zehatza? Realitate ezberdinak ezagutzea, baina aurreratzen dizuet.
ez dugu sensazionalismoaren erori nahi, ez dugu nahi krimenaren kontakizuna ema inguru honetan oinarria izatea, ez? Helburua da jakitea nola iritsi dien egiara, justiziara, erreparazioara, printzipio horietarak bakoitza, biktima edo zeniden bakoitza, ez? Eta nik uste modu honetan, solasaldia emankorra izango dela, realitate desberdina horiek ezagutzen, ez? Hori esan da, labur-labur aurkeztuko ditute gaurko protagonistak. Egingoet ordena alfabetikoki, lehenengo abizen hartuta, eta ja, errezana da. Maria Jauregi, Juan Mari Jauregin alaba, 2000ko uztailaren 29an, etako 2 kide ingurutu zitzaizkion, eta haietako batek tiro egin zizkion buruan, 2 tiro egin zizkion buruan. Handik ordu eta erdira hil zen. Juan Mari 58 urte zituen, 1980ko hamarkadatik Alderdi Sozialistaren militantea zen, lehen Partido Komunistan, eta Tolosako udaleko zinegotzia eta Gipuzkoako gobernadore zibila izan zen. 1986tik ez zuen kargo publikorik. Izan ere ordutik Txilen bizi zen. Pili Zabala, Josi Zabalaren arreba, Galek 1983an baitu zuen, Josia Lasarekin batera. Josik 21 urte zituen orduan, eta 2 urte zeramatzan Baionan babesten. Josi eta Josiaren gorpuzinak 2 urte geroxago agertu ziren, baina 1985 arte ez ziren identifikatu. Biak baiketa, tortura eta hilketaren biktima izan ziren, hain zuzen ere desagertze behartuen biktima dira. Eta Idoia Zabalza, Mikel Zabalzaren arreba, Orbaiztarra, Donostian bizi zen, hiri autobuseko gidaria eta elako afiliatua. Hori zen bere filiazio politiko bakarra. 1985ko azaroaren 26an atxilotu eta Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartela eraman zuten. Bertsio ofizialaren arabera, galdeketa egin zioten eta endarlatza inguruan ihes egitea lortu zuen zulo baten bila zebiltzala. Gorpuak 20 egun geroxago agertu zen Bidasoan, gurutze gorriak egunero arakatzen duen leku batean, eta, bertsio ofiziala hasieratik gezurtatu zen. Guardia Zibilek aitortu zutenez, eskuetatik joan zitzaien, ez? Hau da, Intxaurrondoko tortura izan ziren haren heriotzaren arrazoiak. Aurkezpen labur horiek egin ondoren, mainguruan nola antolatuko dugun azaldukoet, labur-labur. Hasteko, gertatukoaren laburpen bat eskatuko diet, nola bizi zuten gertatutakoa, lehen esan dut ez dugula horretarako sakondu, baina argi dago lehenik jakin behar deguna nola bizi ziren haiek bakoitza bere hilketak, ez? Eta gero, 4 bloke dira hitzaldi honetan oinarriak. Biktimek egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak eskuratzeko aukera bereizia edo ez. Hau da, nazioarteko printzipio horietala nola iritsi den edo ez, galdetuko zaio bakoitzari, baina ez bakoitz egiteko baramanan baizik eta haien artean igual elkarrizketa bat sartzea, ez? Eta bukatzeko, azken blokea izango da, kontakizunaren gerrari buruz hitz egingo dugu. Nola ikusten dute, zer suposatzen dien eta nola egiten dien kontakizun gerra honetan, ez? Beraz, hasteko sarrera moduan, eskatuko dizuet Maria, Pili eta Idoia, laburpen bat nola bizi izan zenuten gertatutakoa, ze gogoratzen duzuen, zuena da hitza. Noni hasiko naiz? Adibidez. Ni beti gustatzen zait gogoratzea atentatu egunatik hasi aurretikan, berez noiz izan nintzen ni edo noiz izan nintzen kontziente ez, nire aitaren objektibo noiz bilakatu zen, ez? Eta hori izan zen, justu 1984an, justu gobernadore izendatu zutenean, ez? Horrek netzako aldaketa bat suposatu zu nire bizitzan, gurasoak Donostira joan barra izan zuten bizitzera, eta niretzako horrek suposatzen zuen betiko lagunekin moztu, nire ikasketak moztu, eta zorionez edo amonaren etxean geratu nintzen ni, eta gurasoak joan ziren Donostira bizitzera, ez? Eta
alde horretatik beti eskertuko diet, ez? Nik, beraiek nahi utzi izana, ez? Nire biziarekin jarraitu izana. Eta gero gainera, bizi izan duziren Lakumbre jauregian, ez? Eta gero urteetara jakin izan nuen zertarako erabiltzen zuten eraikinura, ez? Eta pentsatze gutxarekin bakarrik beti oioi burdia jartzen zaitez. Eta hori gobernadore bezala bi urte egon zen, gobernu aldaketa bat egon zen, orduan kargua utzi beharra izan zuen, baina kargua naiz eta utzi helburu izaten jarraitzen zuen, eta orduan Txilera joan beharra. Lehenengo egon zen bizitzen Madrilen, gero Tenerifen, eta azkenik Txilen, ez? Kanpoan bizi zen, etaren helburu izaten jarraitzen zuelako. Eta uda hartan, 2000 urtean, uztailaren 29an, egun batzuk lehenago etorri zen, ez? Legorretara, egun batzuk pasatzera, gurekin, familiarekin eta lagunekin egoteko. Eta ni gogoratzen dut, egun haietan, justu kuadriarekin joan nintzen Bizpahiru egun pasatzera, kanpinean, eta nola, batean, han kanpoan nengoela, hurbildu zitzezkidan izeba gozaba batzuk, eta ikusi nituenean, segituan pentsatu nun, zerbait gertatu izango zela, eta orduan, esan zidaten, ez? Eta orduan, momentu horiek, oso gogorra dira, ez? Ez duzu ulertzen, ez? Zergatik gertatu den, eta galdera asko egiten dizkiozu buruari, ez? Baina, beti esaten dut, etxean erakutsi dizkidaten balorei esker edo, inoiz ez dut mendeku grina edo sentitu, ez? Eta poliki-poliki, gauzak saiatuz mitzet ulertzen edo pixka bat ulertu nahien, ez? Zer gertatu izan den, eta zergatik aurrera jarraitzera lortu dut. Arratsalde on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, eta hau kontatzea ez da bat ere xamurra. Hona etorri garenak kontatzera gure bizitzaren tragedia bat, ez da erresa. Nik gogoratzen dudana da, nik 15 urte nituen, nire anaia Josearekin batera, nire anaiak 21 urte zituen. Joseanek 20 urte. Bizi ziren Baionan, 2 urte zeramatzatenan bizitzen. Egia da klandestinitatea ezagutzea ez dela xamurra. Batez ere gertaerak egon garaia haietan ere bazeuden. Eta atentatuak aurrera eramaten zituen, baina egunerokoa zan edo tortura salaketak eta barreta. Nik gogoratzen dudana da, 81an beste aldera joan behar izan zuten egunean, Tolosan, saiatu ziren gazte batzuek lapurketa bat egiten. Eta gogoratzen dut egun horretan Polizia Nazionala gure etxera etorri zara. Modu egokian, nire anaiaren bila. Beste episodio bat, importantea dana, 82an Guardia Zibilak, gaueko ordu txikitan etorri ziren, 5-6 metraietakin gure etxera, atea bota, denokoetik atera, Josi oraindik bizirik zegoela. Eta hasi zitzaion nire amari galdezka, eta oso modu desegokian, metraietekin apuntatuta. Gogoratu behar dugu ere, modus operandi hori nahiko arruntazala garaiaietan. Ez da bat ere erosoa egotea Guardia Zibilez inguratuta metraietekin zure ama galdezorta egiten dioten bitartean. Eta ja, ikaragarrizko latzena izan zen 83an. 83. urtean, urrian barkatu, desagertze behartua ez da edozein delito mota. Desagertze behartua 83. urtean, gogorarazi minduten niri behintzat 15 urtekin Argentina eta Txileko desagertuak. Bakarrik gogoratzea hotzikara sortzen dit. Guk ez genekien ezer. Ez genekien ezer, ez genuen gorpurik, ez dezu ulertzen egun batetik bestera zure bizitza kaotikoa bihurtzen da. Ikusten dezu zure ama etxen, nire amak nire urteak zitun, bere 21 urteko semea desagertarazi zutenean. Nik orain pentsatzen dut nire amak nire urtekin nola egin izan zuen aurre. Olako gertakari batean.
olako tragedia zure etxean sartzen danean, tristura barnean zure erraietara sartzen da, eta bizipoza berreskuratzea nahiko zaila da. Baino, zoritxarrez edo zorionez, bizitzak aurre egin behar. Eta gutako bakoitzak bere egunerokotasunean jarraitu behar izan zuen. Ikasketetan, lanean, eta barreta. Hala eta guztiz ere, ni gogoratzen ditut urte horiek, ni beti esaten dut, nire sensazioa da, guk gerra, dimensio txikiko gerra batean bizi izan ginela. Hori da nire sensazioa, nire percepzioa. Noski, zorionez beti dago jende ona, laguntza zaituena, eta errukia edo konpasioa sentitzen duena giza eskubideen urraketa. Dimensio hortako giza eskubideen urraketarik ez dagoelako inongo justiziarik hori defendatu alizateko. Eta txarrena jaraia haietan bazeuden ahotsak defendatzen zutenak, esaten zutenak josita joxanetakideak zirelako akaso mereziote zutela, eta ja bakarrik hori pentsatzeak netzat hori oso sama galanta izan da. Sama galanta batez ere pentsatzea edozein pertsona berdin zait zer egin duen olako trataera jaso dezakela niri iruditzen zait ez dagoela inungo zentzurik, inungo arrazoirik hori aurrera eraman alizateko. Eta hori txarrez hori gertatu zen. Eskerrik asko, Bili. Bidoia, zure txanda. Atxalde honetan esker. Adina ipatu dugu, nik 21 urte nituen, anai arreben arteko txikienetako bat, hori abildereko beste aizpa bat. Eta Mikel anaia berriz, aldiz, bazen anai zaharra, urte batzuk lehenago Donostiara etorria zen, ni oso, nerabea nintzela, eta bizimodu arruta, esan dezakegu, eramaten zuen Donostian, bere lanarekin, tarteka joaten zen norbaiztara, bere herrira, zituelako lagunak, familia, eta hori, esan nahi lana horrekin da, pertsona arrunt bat zela, Jabik esan duen bezala, afiliazio bakarra zuen, elako kidea zen, eta beste zerarik, helburu politikorik edo ez zeukan, besterik gabe bizi zen lekuan, parte hartzea herriko ekimen herritarretan eta horrelakoetan. Jabik ere komentatu duen bezala, azaroaren gau batean agertu ziren bere etxean, eta gurean, Orbaiztako familiaren etxean baita ere, eta ez bakarrik Mikel Donostiako etxetik eraman zuten, baina Orbaiztako etxetik beste bian ere eraman zuten. Askok jakin duzuen bezala, Mikelekin batera baita ere, eraman zuten Idoia, Aierbe, orduan bere eskalaguna zena. Eta denboraldi horretan, behin edo berarekin bizitzen ari zen lehenbusu bat. Guk jakin genuen, izan genuen Mikelen atxiloketaren berri saiatu ginelako berarekin harremanetan jartzen beste anaiak eraman zituztelako Iruñeko komisaldegira. Baina ez genuen lortu, bere lanean ere esan zenuten etzela agertu eta bat zeukan goizeko txanda eta etzela agertu. Eta orduan pentsatu genuen bera ere zela atxilotu. Jakin genuen baita ere Idoia eraman zutela eta urreko gauza da berririk ez genuenez bere galdezka agertzea
eta Intxaurrondon esan ziguten horrek etzagoela. Berehala hasi zen zabaltzen mediotan, zulo bat behatzera eramaten zutela, ihes egin zuela, eta orduan hasi ginen kezkatzen, kontuan hartuta hasierako ukazio hori, ez zutela eraman, komisaldegian Intxaurrondoko horretan ez zegoela. Hasi ginen kezkatzen eta hasi ginen, gauza beste, itxura asko zer itxusiagoa hartzen ari zen bigarren egunerako, eta harremanetan jartzen abokatuarekin zer ziteken bere berri izateko. Dakizuen moduan, edo askok edo behintzat jakin moduan, 21 egun egon zen desagertuta, egunetik egunera informazio berri bat ematen zitzaigun aurrekoaren kontrakoa edo desberdina, ez? Eta hor, nonbait, saiatu ziren bertsio bat, improvisatzen edo, eta gero egunetik egunera aldatzen zuten, edo fintzen zuten, edo, gu gure aldetik saiatu ginen hori, gure eskura genituen baliabide guztiak edo erabiltzen, eta izan genuen Gurutze Gorriko laguntza, lagun askorena, bidasoa osoan behatu zuten, guk baitaren iparraldean informazio ere memoraldi horretan gure pentsamendua manipulatzen saiatu zirelako, eta esan ziguten berbada egon ziteke, egia zen, baieztatu ziguten iparraldean zegoela, eta jakin genuen hori ere gezurra zela. Kontua da, 20 egun egon zela desagertuta, 20 egun guztiz, ez dut inoiz asmatzen laguntzen nola bizi izan genuen. Genekielako litekena zela hilik egotea, orduan, hemen ere aipatu den bezala, atxiloketak, atentatuak eta tortura kasuak eta behin eta horriro errepikatzen ziren, eta logikoena da pentsatzea, soni tokatu zaio eta izan du bukerarik okerrenik. Hori alde batetik, baina bestaldetik beti itxaropena duzu, agertuko denaren itxaropena, desioa, nahia, modu batera edo bestera, baina horrekin bukatzea nahi duzu. Garai egun horretan esaten duda bezala esperantza izan da unkiturik ere egon ginen denboraldi egun horietan guztietan, ikusi genuen gizarteak ze nolako babesa eman zigun, ikusi genuelako ez gertazitekelako, bertsio ofiziala ematea eta prentsa osoak edo baieztatzea eta hortan bukatzea afera, baina zorionez hori etzen gertatu eta esan daiteke nik uste dut okertu gabe presioagatik eta prentsan izan zuen oihartzunagatik hortik bi egunetara agerrarazi zutela, haiek mandako bertsioan edo, pentsa ziteke leku horretatik oso hurbil. Eta esan dudan, orduan kolpe handia izan zen, nahiz eta, esan dudan bezala, jakin bagenekien, ez dakit, ikaera hori izango zuela, eta ordutik ona, aipatu ditudan sentimendu horiekin, berberekin jarraitu dugu. Batetik, esperantza, ez? Beti ez duzu galtzen, inoiz, argi kasua, argituko denaren esperantza,
kasua argitu gabe dagoelako oraindik, une berean daude, bertsio ofiziala mantentzen da, eta berdin mantentzen da gizartearen iritzia, eta horra, ebertan duzuten. Unkiturik jarraitzen dugu askotan, gizarteak eman dugun edo babesagatik eta horregatik, ezin dugulako aurrera egin, suminturik askotan gezurrak esaten direnean, eta sentimendu saltza horretan murgiltzen gara, oraindik. Eskerrik asko hiruei, zuke esan duzuen ez bezala, ez da erreza berriro gogoratzea eta kontatzea, bai, tragedia ez. Baina ezinbestekoa da kasu bakoitza ezagutzea gero ulertzeko ondo hurrengo blokeak, hurrengo soazaldian zertaz ari gara. Lehenengo blokea, egia. Horma baten kontra jo dugu etengabe. 11 urtez tortura psikologikoa jasan dut bortxazko desagertze batengatik. Hauek dira beste foro batzuetako parte-hartzailei entzun dizkiegun esaldietako batzuk. Ikertzailearen ikuspuntutik egiaztatzen dugu egiarako sarbidea, ez juridikoa, baizik eta jakitea ze gertatu zen zehazki, desberdina dela biktimarioaren eta gertatzen den gara historikoaren arabera, ez? Beraz, nola bizi izan duzue bakoitza egiarako sarbide hori, hau da gertatukagoa jakitea garagozpenik aurkitu alduzue, arazoak aurkitzen dituzue oraindik egia hori jakiteko 20 urte eta gero, 35 urte ondoren, badakizu ez benetan zer edo nola gertatu zen, hori da gutxi gora bera galderak ez, zuen artean hitz egiteko. Adibidez, Marien kasuan, zure kasuan, kontaktu zuzen auki dezute biktimario batekin, ez? Orduan, gutxi gora bera, guk ikusteko ze ezberdina edo ez daude egia hori ailegatzeko, ez? Bai, beti esaten da, ez? Zauriak itxial izateko, ez? Egia jakitea oso beharrezkoa da, ez? Eta hemen, Idoia beak komentatu, esan duen bezala, ez? Oraindik egi hori ez dute ezagutzen, ez? Ez daukate. Hori ere gertatzen da etaren biktimaren kasu askoretan ere, asko daude ezakitenak oraindik ere zer gertatu den, ez? Gure kasuan, zorionez edo, 2011an jarri zen martxan Nanklares programa errestauratibo bat, eta bertan partzeko aukera izan genuen, nire amaren bitartez, ez? Eta topaketa horietan, aurrez aurre esertzeko aukera izan zuen nire amak, kasu honetan, justu gainera aitaren atentatuan parte hartu zuen pertsona batekin lehenengo, eta gero beste batekin. Topaketa horietan, batzuetan, biktima batzuk elkartu dira, atentatuan parte zuzena, edo zuzenean parte hartu dutenekin, edo bestela beste presoren batekin, ez? Eta orduan, topaketa horietan, topaketa horiek aukera ematen dizute, galdetzeko ez, berari zuzenean, zuk buruan dauzkazun, hainbeste gauza, ez? Ez dakit, esaterako, zergatik ez, edo nola aukeratu zuten, ez? Aitari nire kasuan hiltzea, edo nola aukeratu zuten helburua izatea, helburua finkatzea edo zakin nola esan, edo ea ezagutzen zuten ere, ez? Eta egia esan, beraien erantzuna bietan, ez duten aita ezertaz ezagutzen, ez duten bere ibilbidea ezagutzen, eta beraiei esaten diete hau da helburua, izenak ematen dizkiete, datu konkretu batzuk ematen dizkiete, eta ez dakite zer gehiago. Eta inkluso beraien artean ere ez dira elkar ezagutzen. Gogorra da, ez? Sentimentuak horrela alde batera uzten dituzte, ez? Eta azkenean horrela pertsona bat hiltzeko, ez? Azkenean
sentimentuak alde batera utzi barrituzu bestela ez zinateke gai izango hori burutzeko, ez? Hilketa bat o erailketa bat egiteko. Zure kasuan, Pili, igual aurpegia jarri alduzue biktimariei, baina claro, edo ez. Urte asko pasata gero. Zeren 11 urte terdi egon ziren desagertuak. Eta 11 urte terdi horietan nik gogoratzen ditut oso garbi Amnistia Internazionaleko urteko txostenak. Eta 83ko, 84. urteko, 1983, 84, Amnistia Internazionalek argi eta garbi esaten zuen Espainiar Estatuan, batez ere Guardia Zibilaren 531 komandantzian, hau da, Intxaurrondon, gertakizun tortura kasu pila zeudela. Eta hori Amnistia Internazionalak txostenetan, urte haietako txostenetan idatzita uzten zuen. Gure kasuan, egiaren sarbidea hainbeste urte pasata gero, hau da, 85ean agertu zirenean, identifikatu zituztenean, ordun hasi ginen zerbait gehiago ezagutzen. Hala eta guztiz ere egia partziala lortu genuen 2000 urtean. Hau da, 17 urte beranduago eta Auzitegi Nazionalak zigortu zituztelako izen abizen konkretu batzuk, Guardia Zibilak, Intxaurrondokoak, eta politikaria, gobernadori zibiloia, Gipuzkoako gobernador zibiloia. Arpegiak, bai noski, Auzitegi Nazionalean, han frente, osea, aurrez aurre genitun egunero, eta 4 hilabete iraundu zuen epaiketak. Orduan berez guk ikusten genitun, eta ikusten genuen beraien prepotentzia, ikusten genuen beraiek gutaz parre egiten zutela. Gutaz, bazekitelako esaten zutena, nahi zutena esaten zutela, eta hori bakarrik. Zori txarrez, testigu asko, lekuko asko, eman zuten beraien egia kaleratu zuten, eta askok presioagatik, txantajeagatik atzera bota zien. Baina esan da bezala, gure kasuan ezagutzen ditugu, baino ez egia osoa, datu asko, hala eta guztiz ere, beti horma baten kontra topatzen gea dagoelako lege bat. Sekreto ofizialen legea, lege frankista bat, 1978koa, eta lege horrek argita garbi ez du uzten ikertzen. Eta noski, Pako Etxeberriak beti esaten dit. Garai haietan atxilotuak zirenean, egongo ziren parteak, egongo ziren Guardia Zibilak idatzi behar zuten. Zer zeukan honek, ta informazio guzti hori ezin dugu eskuratu. Eta noski, egia partziala, hor dagoelako lege bat, oztopa handia, eta noski, beraien artean daukatelako isilpeko paktu bat, eta beraien artean babestu egiten dutelako elkar. Ni beti gogoratzen dut Pako Etxeberriak dauka argazki handi bat, Intxaurrondoko Guardia Zibil garai hartako Guardia Zibil taldea, ziren ikerketak egiten zituztenak, informazioa edo eskuratzen zutenak, argazki hortatik iaia gehienak izan ziren zigortuak. Zuen kasuak, Idoia, Gure kasuan lehenengoan ja huts egiten digu. Guk, printzipio zerrendatu dituzun hori, lau printzipio horien artean lehenengoan ja huts egiten dugu. Hurbildu ahal izan gara, benetan gertatutako egoera horretara edo jakin dezakegu, eta orduak eta dena jarri ere, gure lehengusuak emandako testigantzari esker, Idoiak kontatutakoari esker, eta baita ere Jon Arretxek, berarekin eraman zuten beste
beste errenteriko mutil bat kontatutakoagatik. Baina hori hurbilpen bada, gehiagorik ez. Baina esaten dut hori lau printzipio horiek askotan erabiltzen direnak eta guretzako beti izan dira teoria bat. Praktikan hori guretzako eskubidea ez da inoiz izan. Eta, pixka bat, zuk Pili komentatu duzunaren harira, gogora karri nahi dut azken urte hauetan gertatutakoa, eta da, batetik, egiaz jakiteko borondate irmoa dago, hor dugu ezin aurrera usten ez digun horma bat, amak esaten zuen bezala, eta horrela mantendu da 36 urte geroago. Baina orain, adibidez, Nafarroko parlamentuak ez naiz oroitzen zein urtetan onartu zuen lehenengo biktimentzako, biktimak edo estatuko eta indar polizialen biktimak aitortzeko legea, konstituzionalak atzera bota zuena, orain berria redaktatu da, eta hemen ere Eusko Legebiltzarrak ere uste dut 2016an onetsi zuela bat, eta aldatu da artikulatua, eta berria 19. urtekoa da, 2019. urtekoa da, eta ze koincidentzia hor mamia egian dago. Egia, oraindik ere, egia oztopatzeko legeztatzen da, eta hortik ez gara mugitzen. Beraz, ze lortu dezakegu guk, ez baldin badago, begira, badaude, esan dudan bezala, Nafarroan, hemen Euskadiko Erkidego Autonomoan, legei bina, legearen titulazioarekin edo izendapenarekin aitortzen da estatuak biktimak eragin dituela. Izan direla abusuak. Hori guztia esaten da, baina berriz ez da baimenik ematen edo estatuak ez du baimenik ematen egia ikertzeko. Eta egia ikertzeko eskubiderik ez badago nola aterako gara gauden bigarren maila honetatik, ezta? Zeren estatuko indar polizialen biktimak edo estatuko biktimak garenak ez dugu egia jakiteko eskubiderik. Nahi duzu ez zer komentatu edo jarretuko dugu, konektatuta gaude, esan dut, geho, porque hitz egiten dugu egiaz, baina eske justizia da hurrengo eskubide hori, ez? Orden horretan eta legintzak esparru desberdina gaude, ez? Eta eskumen desberdinak dituzte. Adibidez, estatu mailan, labur bilduz, estatu mailan terrorismo biktimei buruzko legea eta frankismoari buruzko oroimen historikoaren legeak hauek dira lege nagusiak, ez? Estatu mailan, asunto honetan. Eta argi ikusten da ze tratamendu ezberdina daukeen biktime lege baten edo besteen, ez? Gero, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokienez, estatuko legean zuloak tapatzeko polizia abusuak edo polizia gehiegikerien biktima legeak edo dekretuak dauzkagun, baina lege hauen bitarte justizia penalera ezin da iritsi. Eta Nafarroan kasuak antzekoa. Beraz, gaur egun justizia penalaz eta justizia errestauratiboaz ari gara, ez? Zuen kasuan, zein sarbide izan duzue justiziara? Penalera, errestauratibora, bietara, ez bat ez bestea,
zuentzako balio bera dauka justizia restauratibo eta penala, edo ez da nahikoa, hori gutxi gora bera. Jarraitzen esaten duzuen bezala. Nire kasuan, gure kasuan, hobeto esan da, justizia penala eduki dugu sententzia baten bidez, baina justizia penal hori injustizia permanente bat bihurtu da. Zergatik, trataera ez dalako izan ordenamentu juridikoak esaten duen bezala. Eta berez, netzat, impunitatearen jarraipen nada emandako tratua, zigortuei emandako tratua. Are gehiago, kontutan eduki behar dugu, mundu mailan ez dela inunen biktimarioa. Privilegio pila eukitzea eta gizaurrak eta jasan duten biktimak biktimatzat esartzea. Nun gertatzen da hori. Idakidala ez da gertatzen. Hori alde batetik justizia penalaren inguruan. Nire ustez, justizia restauratiboaren inguruan, justizia penala eta restauratiboa desberdina dira. Naiz eta justizia restauratiboa aukera euki aurrera eman alizateko, justizia restauratiboa jakin behar dugu dela biktimarioak, hau da, agresoreak, kargu hartzen du, ardura hartzen du aurrera eramandako delituaz, eta bera saiatzen da biktimarengan hurbiltzen, eragindako kaltea ordaintzen, eta ardura hartzen saiatzeko erreparazio bide bat ezartzen. Zer gertatzen da justizia penala eta justizia restauratiboa desberdina direla. Penalak zigor bat ipintzen du, eta justizia restauratiboak ez dauka helburu hori. Helburua da denon artean, batez ere biktimarioak ardura hartzen dulako, bigarrengo aukera bat ematen zaio agresoriari, beste bide bat, beste ibilbide bat egin ondoren, beste bide bat aurrera egin alizateko. Nire kasuan, bai, justizia restauratiboa aukitzeko parte hartzeko aukera auki nuen, eta, publikatu zen bere garaia Jose Amedorekin egon nintzela. Hasieran helarazi nindutenian gonbitea, ez nun inundik inora pentsatzen ni pertsona honekin elkartu ahal izango nintzatekela, baina zorionez bitartekari lan egin zuten jesuita batek eta zigor penaleko irakasle batek animatu ninduten, esan zidaten aldatuta zegoela, eta nik beti pentsatu dut, ni edonorrekin juntatuko naiz egia eskuratu ahal izateko. Ni pentsatzen nun justizia restauratiboa bide bat izan zitekela egia eskuratu ahal izateko. Hor alde batetik, gero beste justizia restauratibo aukera auki izan dut, eta Intxaurrondoko artelean egon izan naiz. Eskatuta, nahi nulako, ikusi nola zan Intxaurrondo barrutik. Eskatu nun ere Lakumbre jauregian egotea, nahi nulako jakin, nun egon zan nire anaia, sententzian ipintzen dulako, nun egon zan nire anaia torturatua. Zorionez, aukera auki izan dut Lakumbren jauregian egoteko. Zer sentitu dudan bai Intxaurrondon, bai Lakumbren egon naizenean, beste pertsona batzuekin, guardia zibilekin. Nik beti esaten dut, zuek sufritu dezue, baina zuek eragin diguzuen kaltea aitortu behar dezu. Bestela hemen ez dago bakerik. Eta nik ezagutzen ditudan edo aukerak euki izan ditudanian justizia adar desberdin horiek tratatzeko edo esperimentatzeko edo ezagutzeko aukera aprobetxatu ditut, eta berez zorionez, Maixabelekin batera, ekainean bagoaz Zerdainara,
badagoelako Europako foro bat, justizia restauratiboko foro bat, eta han parte hartuko dugu, eta gure esperientzia kontatuko dugu nazioarteko foro horretan. Eta iruditzen zait, importantea dela. Zeren aukera izan dugu ere, baita Maixabelekin batera, beste herrialde batzuetako justizia restauratiboko esperientziak ezagutzeko, eta bai Italian, Brigada Rojas eta Aldo Mororen alaba, bai Palestina Israelekin, bai Irlandako batzuekin, Irlanda erresuma batuko pertsona desberdinekin, eta ikusten dituzu gatazkak, motivazio politikoko gatazkak konpondu egiten direla, bolondra, nola esaten da? Voluntad edo benetan voluntadea baldin badago, bi partetatik, hemen ikusi behar dugu gauza bat. Denok arau berberak erabili behar ditugu. Ez du balio batzuek, privilegio batzuek eukitzea. Orduan, arau berberetatik, abiapuntu hortatik hasita, eta besteen mina entzunez, sentituz, begietara begiratuz, kontzienta izan, giza eskubideen urraketa guztiek merezi dutela konponbide bat, egia, merezi dute justizia, erreparazioa eta bermea berriro ez gertatzeko. Eta bide hori ez badegu jorratzen, zaila aukiko dugu, ziurtatzea hemen berriro ez degula. Gatazka, indarkeria, motivazio desberdinengatik erabilializateko aukerarik eduki. Bai, ondo azaldu du Pilik, ez? Ezberdintasuna, justizia penala eta justizia restauratiboan artean, ez? Ezberdina dira, nik esango nuke igual osagarria direla, ez? Eta justizia penalean gainea, gure esperientzetikan, ez dizu aukera ematen parte hartzeko, ez? Aldiz justizia restauratiboan, bai, ez? Biktima, ez dakit, protagonista da, ez? Biktima aitortu egiten da, ez? Aitortza hori jasotzen du. Eta nik usteet, berak esan duen modun, garrantzitsua dela, ez? Bergizarteratzera doa zuzenduta, ez? Gizarterentzat onuragarria da ikustea gaizkile batek edo giza eskubideen urraketa bat aurrera eramandu pertsona batek damutu eta ulertzen duela garai hontan 10 urte iraganean egin zuna edo orain egingo zuena desberdina dela. Bide desberdina aukeratuko lukela. Hori importantea da. Bai, eta egiarako ere beste sarbide bada, ez? Beste aukera da. Justizia penalean, zuk biktima bezala ez duzu parte hartzen prozesu guztian. Errestauratiboan bai. Guk gure kasuan bi eta lauki dugu sarbidea, bai penala eta bai errestauratibora. Eta azkenean zure mina arintzeko, ez? Errestauratibo askoz ere mesede barregua da. Hoxe. Gustatuko litzaidake zuen egoeran egotea, baina zoritxarrez oso urrun dugu hori guztia oraindikan, ez? Eta, lehen aipatu dugun bezala, duela urte eta erdi estreinatu zen non dago Mikel filma, eta oihartzun handia izan zuen. Bera promozioarekin batera ezagutarazi ziren, ez ziren ezagunak ziren askoz urte batzuk lehenago, prentsa idatzian agertu zelako El Mundo egunkarian, 85ean uste dut, pasaden mendeko 85ean, esan nahi dudana da gauza berririk ezela, baina ezagutzera eman ziren audioak audio formatuan.
Eta horrek izan zuen oihartzun handia eta filmarekin batera berriz ere pilpilian edo agerian jarri zen Mikelekin gertatutakoa edo Mikelen kasua, sinestezina zela, eta hor emandako bertsio ofizial horrek bazituela zulo pila bat eta ez zeukala zerarik. Horren ondorioz izan dugu ibilbidea. Beti ere egia jakiteko helburuarekin eta justiziara ailegatzeko asmoarekin baitare. Eta hola, hori izan duen oihartzunaren ondorioz, hitz egin behar izan dute, estatuko fiskal nagusia, hitz egin behar izan du Gipuzkoako gobernuko oraingo delegatua, hitz egin behar izan du barne ministroak, eta audioan edo entzuten duzuna ez da irakurtzea bezala, entzun duzu eta hortxe gelditzen zaizu. Eta hor bi pertsonen arteko elkarrizketa hori zesideko burua zena eta hori teniente baten arteko elkarrizketan esaten zuten nola haien ustez ongi ezagutzen baizuten Intxaurrondoko kuartela bazekiten oso ongi zeintzuk ziren praktikak eta ontzat ematen zuten hori Mikel torturak eraginda hil zutela. Hori horrela da, mundu guztiak hori proba bezala ulertuko luke, bere garaian hori kasuan sumarioan egon zen, baina beti izan ditugun epaiek edo ez dute behar besteko denborarik izan sumarioa zen totxo osoa ikertzeko edo ikasteko pixka bat zer zegoen hor, edo adorerik baldin bazuten ere kargutik kentzen zuten, eta guretzako justizia beti izan da amets bat. Beti jo dugu justiziaren kontra, naizta horregatik aipatu dut audioena. Audioak, epaile batek ez du ulertzen mundu guztiak ulertzen duena, hori. Eta paradogikoki hori ez da diligentzia berezirik egin, ez dira dokumentuak eskatu, baliogarria da esatea ni ez nintzen hori esaten ari zena eta horrekin epailea konformatzea, eta hori, eta berriz hori, orain pixka bat ardura hori izan behar dutenak, edo estatuko fiskal hori esatea, zantzu berririk edo antzemanez gero irekiko zutela kasua, baina ez agintzea inori ezer, ez dakit, barne ikerketa bat, Intxaurrondon bertan, ez dakit. Egia da, edo azkenean gu gelditzen gara horren erantzunle, guk aportatu behar ditugu frogak edo berri edo gertakari berriak, eta haien eskuan dago, zuk iradoki duzun moduan, hor nonbait gordeta dago informazio asko, eta hori erabili nahi ez izatea. Eta horrela, gaudegu justiziari dagokionez, ez dugu guretzako oraindik ametsa bada, eta dugun itxaropen bakarra da, parte hartu zuenetako norbaitek edo, noizbait damutzea, egia da ere, akasik ez dela inor gelditzen, eta hitz egitea, ez dakit, bizitzaren bere azken momentutan, edo
zer dakinik. Baina uste dugu Mikelen kasuan egia jakiteko eta justiziara ailegatzeko badaudela beste bide batzuk, erabili nahi ez direnak. Eta beraz, guk justiziarik ez dugu izan, eta begira, restauratiboa gustatuko litzaiguke egia esan haiekin egotea, eta entzutea, eta ezakit, desiatzen gaude ez egoteagatik. Suposatuko lukelako egiteko dugun bide luze hori egingo genukelako, izanen genukelako pixka bat aurreratuagoa. Restauratibora sarbide eduki alizateko aitortza falta da, ez? Aitortza, falta dira, falta da baina, egia, falta da justizia. Bai. Nik uste dut urrenkera hori logikoa dela eta denaren gakoa egia da. Bai. Egiak dena biderkatzen du edo mugitzen ditu dominoko pieza guztiak. Bai. Egia beti da justizia. Justizia puntu bat. Egia, restauratzen du baita ere. Preventiboa da. Preventiboa da. Bakea ematen dizu. Egiak bakea ematen dizu. Orduan, horrenkera logikoa da, baina gure kasuan... Aipatu dezuna, grabaketak. Gómez Nieto eta Juan Alberto Peroteren arteko grabaketak. Hoiek entzun genitun Audientzi Nazionalean Lasata Zabala kasua epaitzen ari zirenen. Eta berriro agertu zirenean urtarrilen audio hoiek, non dago Mikel dokumentalaren harira eta nik beti pentsatzen dut. Eta zergatik ez dute Gómez Nieto estraditatzen? Gómez Nieto Hondurasen bizi da. Estradizio eskaera Hondurasera egin daiteke. Hondurasen lehen zegoen erregimena ia diktadura bazan, baina egun emakume bat irabazi du, ezkertiarra. Ezin da Hondurasera estradizio eskaera egin? Gómez Nieto estraditatu alizateko? Eta galdera horiek Ministerio Fiskalak egin alizateko? Argitzeko? Nire ustez hori egin daiteke. Espainiar estatuak eskatzen ditu estradizioak beste pertsonenak, dagoenean zantzua delito batean parte hartu duela. Zergatik kasu hontan ez? Hori da nire galdera. Bai. Ez dizut zuri galdetzen. Bai, badakit. Hori da nire galdera. Nire hausnarketa, nire... Noski, baina, ezakit orain... Jarri didazu zalantzan, zeren gure kasuan elkarrizketa horiek sumario batean daude. Sumarioa artxibatu zen orain dela azkenengo aldiz, orain dela 10 urte. Eta epaileak entzun zuen, ikusi zuen, deitu zituen deklaratzera. Eta esan zuten, etzela haien ahotsa. Eta epaileak esan zuen, ez dagoela jakiterik benetan orden. Berak ukatu badu, esan nahi dut, nola deituko du inork, edo nola estraditatuko du inork, ez baldin bada agerikoa den dokumentu bat frogatzat onartzen. Amesten ari gara. Hor badaude adituak, entzumen... Badaude, denetarik, baina kontua da... A ber, alata guztiz ere, irregularidade Espainiar estatuak aurrera eraman izan ditun irregularidade guzti horiek, txosten batean idatzita eduki beharko genitun eta helarazi Denis Itxaso gobernoburuari, barne ministroari, helarazi dagokion pertsonari. Zeren nire ustez, iritsi gara momentu batera, hainbeste irregularidadeak ezin ditugula onartu. Ezin dira onartu. Bakea, bizikidetza eta berriro adizkidetze prozesu honetan lortu behar ditugun pausoak
argi dago beraien gandik ez direla etorriko. Goazen guk sortzea giro hori beraiei bultzatu ahal izateko. Akaso amets bat da, Baina, bueno, en fin, nik botatzeagatik animatzen zaituztet lanera edo behintzat pentsatzera. Zerbait egin beharko litzateke. Noski, zerbait egin beharko genuke. Egia jakiteko eskubidea biktima guztiena da. Eta denok esaten dute, ez? Ahotan, beti esaten dute, baina gero egiaren garaian oztopak besterik ez dituzte jartzen. Zuka zieran aipatu dezuna. Teorikoki dena oso polita da. Egia printzipioa, justizia printzipioa, erreparazioa, berriro gertatuko ez den bermea. Hor, denok gaude, ados. Edukiak hasten direnean ipintzen, hor sortzen dira desadostasunak. Baina argi eta garbi, desadostasunak nola apurtu egiten dira. Badaukagu Nazio Batuen erakundeak, araudi batzuk, edo irizpide batzuk ditunak, Espainiar estatuak errespetatzen ez ditunak, naiz eta nazioarteko tratatuak sinatuta duki. Eta hor ere, irregularidade galantak daude. Beraz, nire ustez, hasi beharko ginateke nazioarteko ateak ikutzen, hausnarketa sakonak eta ikerketa sakonak egin ondoren, ikustarazteko Espainiar estatuak zenbateko irregularidadeak aurrera eraman izan ditun. Irregularidade hoiek giza eskubideen urraketak badira ere. Beraz, lana egon badago. Ez giza eskubideen defentsan ezin dugu ideologiaren arabera ezberdinketak egin, ez? Azkenean, denak pertsona gara eta giza eskubide urraketak berdina jasan ditugu, ez? Hemen kontutan eduki behar dugu, delituak, giza eskubideen urraketak epaitu izan direla biktimarioaren arabera. Hau da, zigorra ez da izan giza eskubideen urraketaren larritasunaren arabera. Baizik eta biktimarioa Espainiar estatuaren alde giza urraketa eraman baldin badu, askoz suabeagoa lortu. Ezkero, askoz zigorra, askoz suabe, laburra, ez torren bat aurrera eramandako giza eskubideen urraketa larritasunarekin. Eta horrek ere beste hausnarketa bat eskatzen du. Iristen baldin bada epaiketa batera, zeren jakin badakigu epaiketa asko ez direla egin. Ikerketa falta eta barreta, beste prozedura batzuk hortartian. Dana dago lotuta, ez? Dena dago lotuta. Ja, printzipio hori estanko bezan. Dena dago lotuta, baina ongi berezitaz. Justizia egiaren ondorioa da. Eta askotan pentsatzen dugu gure kasuan, inoiz egia jakiteko agian uko egin behar diogula justiziari. Baina gauden une honetan badakigu egia, justizia eta erreparazioa ez dugula izanen. Egia jakiteko baliteke igual urteak pasatzea, eta justizia izanen ez denean ondorioa agian orduan jakingo dugu egia. Baina nik uste, esan dudan bezala, ez dago gainera hemen Euskal Herrian nola egin den saiakera horretarako, lehenengoarekin topo egiten duzu, egiarekin. Egiara delako guztiaren dena irekitzen denaren atea, ezta? Eta gure kasuan, badakigu, denaz dugula lortuko. Edo lortuko dugu egia, edo lortuko dugula erreparazioa, edo baina dena ez. Erreparazioaren, eta hori da ja sartzen gara hirugarren printzipioiekin, erreparazioa errekonozimendua esango nuke, edo aitorpena, ez? Eta hor, bai, guk ikerlariok ikusten ditugu ezberdinak, bai, ez? Alde batetik ikusten dugu gaudela biktima batzu daukatela errekonozimendu edo eukidute hasieratik
errekonozimendu instituzionala, eta badaude beste biktima batzu, eduki dutela errekonozimendu soziala, baina ez instituzionala. Hau da, batzuk errekonozimendu instituzionala, baina sozialki bere inguruan estigmatizatuta egon dira, mespretsuak, eta sozialki gainean bere senideak apartatuta egon diala, ez? Eta beste batzuk alderantziz, orokorrean, kasu asko daude, orokorrean. Eta beste batzu sozialki bere inguruan oso arropatuta egon dira, apoio laguntza soziala eta bere merukoa, baina instituzionala, errekonozimendu instituzionala edo ez da iritsi edo beranduegi iritsi da, ez? Hori da gu ikerlaria bezala ikusten dugu hainbat leku, ez? Gero denetatik dago, egia esan denetatik dago, oain dela gutxi egon nintzen izketan Tamara Muro eta Goiena, hoi hartzen darra, eta bera esaten du, ez bat ez bestea, zergatik, nire aita estatuaren biktima dela, baina ez da beste aldetik ezan ezker abertzaleko edo etako militante bat, ez? Orduan, hoi hartzun nola bere garaian hola zan, ez du jaso ez bat ez bestea, ez? Orduan, igual zuen kaso ezberdina da, baina guk ikusten duguna da hori, ezberdina hori, ez? Dena den, kasu baten edo besten, biktimak edo senideen, beti esaten digute gauza bera, sufrimendua. Ez jasotzea bat edo bestea, sufrimendua garatzen du, ez? Nola ikusten duzu ez? Bai, segun eta ze garaietako biktima den ere aldea dago, ez? 80. hamarkadak oso gogorra izan zen, ez? Eta adibidez baetako biktima askok, ez zuten eduki ez bat eta ez beste. Garaian garaikoa, horregia da. Bai. 83. urtean, gure kasuan, bai, aitorpen soziala, baina aitorpen soziala zen motatakoa. Manifestazioetara konbokatzea, zuk zaude xiskoinda eta manifestazio batera jumartzera, oiuak eta oiuak jarraitzea entzuten, zure samina hor daukazu, eta hori bukatutakoan etxera zoaz, hori gertatzen zen, garaian garaikoa. Eta eskertzekoa da, edozein modutan ere, edozein motatako babesa. Baita manifestazioak eske egin inbertzien. Zergatik, ze aukerak zeuden bestela. Ni ez naiz oso manifestazio zalea. Are gutxiago oiuka zalea. Ez aizki gustatzen. Mina ematen didate. Mina. Baina babes mota hori jaso genuen. Babes mota hori, babes instituzionala, egia da 38 urte luze pasa direla, eta ni hainbeste ez naiz gogoratzen. Ni ez nintzen juten udalera, Tolosako udalera, zure aita zinegotzia zala, Tolosako udalan, ni ez nintzen juten. Juten ziren nire guraso, nire anaiarreba nagusienak. Eta, bueno, ofizialki Eusko Jaurlaritzatik guk ez genuen ezer jaso. Tolosako udala ematen zuen, bazegoela, bueno, behintzat egin zuen ahal zuena. Ezala gutxi, zeren garaiaietan ere, gauz askorik ezin zan egin. Hor, egia da. Eta esaten dizut, bueno, nire ustez hor garaian garaikoa. Klitxe batzuk edo funtzionatzeko modu batzuk genitun. Eta Josita Josiaren kasuan, Oihartzun mobilizazioak pila bat egon ziren. Kontutan eduki behar dira, 11 urte terdi hoietan, normalean beti egoten zen momentu bat gogorarazteko beraiek ere desagertuta zeudela. Baina, klaro, beste atentatu batzuk sortzen ziren eta beste batzuk ziren gogorarazi behar zirenak. Bueno, nire ustez hor bai dagoela. Eta zuk zer nahi dezu, euki ez dezuna. Azken finean biktimak zer behar du. Normalean biktimak behar du babes soziala, babes instituzionala,
eta Ingurukoena ere. hori da, eta familikoa, lagun artekoa, denena. Argi dago funtzionatzeko era, garaikoa desberdina izan zala. Bai, oso ezberdina da ez, aipatu dugu segun eta noiz ez, noiz gertatu. Gure kasuan bai, 2000 urtea izan zen eta garai hartan bai sentitu genuen bai babes soziala, babes instituzionalare bai, eta ingurukoak ere gurekin egon ziren ez. Osea, gertutasun hori sentitu genuen. Inoiz berdina da, ezakit, 80 hamarkadako biktima batekin alderatzen badugu ez. Pertsonaiek jasan izan zutena, sufritu behar izan zutena ez. Eta askotan ere esaten zan, ez, zerbait egingo zuen. Ez justifikatzeko modu bat edo. Eta hori bizi izatea, latza izango zen bai. Zuen kasua Idoia? Gure kasua, esan dezakegu, bestelakoa izan, bestelakoa guk beti oso babestuta sentitu gara eta ikusi dugu. Egia da, beti daude lehenengo, bigarren, laugarren, bosgarren mailako biktimak, ez da? Batzutan zure ideologiagatik, biktimaren profilagatik, gertakaeraren zakit edo momentu horretan eman diren ezaugarriengatik, mila faktore eta biktima guztiak desberdinak dira, ezta? Eta horrela, horren ondorioz ere badaude lehenengo, bigarren eta laugarren mailako horiek, ez? Beti dugulako atxikimendu desberdina, segun eta hori, biktima bakoitzarekiko. Eta, esango genuke guk, ere, biktima garenon aldetik, ere desberdintasun hori egiten dugu, zeren gure biktima da biktima absolutua. Benetan hori da, inporta zaigun pertsona bakarra. Baina hori sentitzen dugun momentu berean, ikusten dugu, edo zentzu komuna erabilita, hori horrela bada guretzako mundu guztiarentzako. Eta, guretzat edo absolutua, gure biktima, absolutua egiten duen ideia horrek berak eramaten zaitu pentsatzera biktima absolutuak direla guztiak, ezta? Eta gizartearen erreparazio hori oso presente daude gauza horiek guztiak, ezta? Nola gertatu den, hori izan den, biktimaz gain ere biktimario izan den, ideologia, gauza horiek guztiak, ezta? Horrek guztiak eragiten du zalantzari gabe. Eta gure kasuan, esan dezakegu profilagatik, izan den txapuzeroagatik edo hain agerikoa izateagatik izan dugula atxikimendu handia. Eta zinezko atxikimendua ez instituzionala orain dela gutxi arte. Baina beti izan dugu hurbil gure inguruko jendea eta oroar ikusi dugu alde horretatik Mikelen kasua oraindik argitu gabe dago, baina aztu gabe ere. Eta inoiz argitu nahi badugu, ezinbestekoa dela memorian oraindik gordetzea edo argitu gabeko kasua dela pentsatzea, ezta? Eta hori da gure kasuan, hori, erreparazio moral hori, maila horretan. Lehen esan dugun bezala, erreparatzen duen gauza bakarra egia da. Egia, jakitea eta zure burua deskantzatzea. Etxo, zuen hiru kasuetan, por cierto, badaude pelikula, Maixabel, Lasata Zabala eta dokumental bat. Non dago, Mikel, ez aldia rekonozimendu mota bat zuentzako, film hauek? Nik esan behar dut,
Lasa eta Zabala filma Intxarrondoko kuartelean dagoela. Toki egokiena iruditzen zaidalako, beraien museoaren arteko gauzetan, Lasa eta Zabala filma ere edukitzea. Jakin behar dutelako zer gertatu zen. Eta nik nahita espreski ara eraman nuen. Onartu zuten. Ez dakiz ere ingo zuten berarekin, baina bueno. Zuk Idoiak lehen komentatu duzu, non dago Mikel dokumentala ze importantzia eduki duen, ez? Zuentzako bai agian egia edo zerbait gehiago jakiteko eta... Oraintxe bertan komentatu dudanagatik. Egor, ze gertatu zen, ez da espresuki kontatzen, ezin baita, oso bestelakoa da zuen kasuarekin, ez da? Hor gertakarien deskripzio bat dago, ez da? Batez ere oinarritu zirena, epaiketan bazekitelako ondorio kaltegarriak egon zitekela. Eta oso gogorra hor, gurean da gehiago, egun horietan ze bizi izan zen, ze Intxaurrendotik kanpora, ez da? Ez lekuan bertan, ze gertatu zen hor. Baina, bueno, nahiko adierazgarria da, ze gertatu den, ze motatako ez dakit ordezkariak bazituen estatuak, hori, Guardia Zibilaren papera defendatzeko ordua, eta oso agerian gelditzen da nola jokatu zuten. Baina, importantena da film horretan, esan dudana, guk pendiente dugu egia jakitea, guk pendiente dugu hori guztia, eta anaiaren kasua astuko balitz, gizartetik desagertuko balitz, orain arte ezer lortu ez badugu, jai izango genuke. Orduan, betiko izango genuen ahaztuta. Eta alde horretatik, izugarri, garrantzitsua izan da guretzako. Zure kasu Marian, igual beste mailan dago justizia restauratiboarekin pixka lotuta. Justu dago oinarrituta topaketa horietan, ez? Nola gauzatu zian eta zertan datzan, ez? Justu azaltzeko gizarteari, ez? Askotan ez daki, jendeak ez daki, ez? Zertan nola dien edo ez dago onurarik, hor parte hartzegatik programa horretan presok ez dute onurarik lortzen, ez? Eta hori askotan jendeak ez daki. Eta gainera bolondresa da, nahi duenak hartzen du parte, ez da derrigorrezkoa. Nik uste tiro bediela mostra bat, ez? Azkenen memoria lantzen dezunen, ni beti esaten dut, ez? Azkenen testigantza ezberdinak, ez? Entzun behar direla. Eta hau betia, hiru testigantza ezberdina edo hiru historia ezberdinen lagin bat, ez? Beste asko daude, baita volante baten historia, ez dakit doain beste bat burura etortzen, baino, eta nik uste, eta bakoitzak bere ekarpena egiten du, ez? Memoriaren inguruan, lan egiteko orduan, ez? Hori laguntzen du, ez ahazten, ez? Hemen pasaba izan dugun guztia. Bueno, ez errepikatzeko bermeak. Ni printzipio honekin zalantza ditut. Ni zalantza ditut, gaur hemen egiten ari garena nire uste beharrezkoa da. Ahaztu ez dadin, jakiteko eskubidea daukagulako. Besteari entzutea ikasten da beti. Eta gainea, agian erreparazio ekintza bat, txiki bat izan daitekelako. Baina, zalantza daukaia, biktima entzutea ez errepikatzeko bermea alda. Printzipio hori ez aldago lotuago gatazka historiko-politiko batekin, eta ez dago gure esku edo zuen esku biktima bezala hori konpontzea, baizik eta atzetik doa eta beste dimensio dauka, edo ez. Edo orain esaten ari naizena zuentzako violentzia justifikatzea da. Ez dakit, ez? Igual zuentzako hau mingarria den, egoain txebertan esaten dudana, ez? Ez dakit, ni zalantza ditu, nik berrezkoa iruditzen zaidala testigantzen entzuteko violentzia jakiteko nola den ze sufrimendu generatzen duen, baina hori ez irrepikatzeko balio aldu, edo nola ikusten duzue?
Nire ustez, ez errepikatzeko balio du. Ez errepikatzeko batez ere tragedia. Gure bizitzan tragedia bat. Zuek ez dakitze bizipenak eduki dituzuen edo, baina argi dago guk pertsona batzuk ginen, eta gertaera honen ondorioz beste pertsona batzuk gara. Eta bizipen hori betidanik eramango dugu. Eta bizipen horrek baldintzatu du gure giza garapena. Gizarteak ezagutu behar ditu. Memoria konpartitu batera iritsi nahi baldin badegu, lehenik eta behin egia jakin beharko genuke. Hori da lehenengo abiapuntua. Baina lata guztiz ere, egia jakiteak nik aipatu dudan bezala prebentiboa izan daiteken moduan, badaude beste prebentzio motak, mailak edo lanketak ez errepikatzeko. Eta prebentzioien artean, adibidez, nik aipatuko nuke, 2020ko urtarrilean atera ziren FIAko txosten batzuk. FIAko txosten horietan, Felipe González erlazionatzen zuten Grupos Antiterroristas de Liberación, gal talde armatuaren hasiera, hastapena, Felipe González, Espainiako presidente hoia. Eta nik galdetzen dut. FIAko dokumentazio guzti hori ezin da eskuratu? Edo Israelgo sekretu Mossadeko txostenak ezin dira eskuratu? Desklasifikatzen direnean, hau da, Espainiar estatuak klasifikatuta dauzkanez dokumentazio pila egiara ezin garelako iritsi, ezin gea beste herrialde batzuetara jun txosten horiek eskatzera, behin desklasifikatu ezkero, hori izan daiteke, nire ustez, berme bat, prebentzio modua eta berme bat berriro gertaera horiek ez gertatzeko. Gero, nahi iruditzen zait, garai hartako ardurak zituzten horiek, adibidez, Intxaurrondoko Guardia Zibil horiek aipatu dizuedanak, Pako Etxeberriak bere bulegoan duen argazki hori, Guardia Zibil guzti horiek nun daude, jakin beharko genuke, ea errehabilitatu diren edo zer egiten duten. Hori izan daiteke ere, berme bat berriro ez gertatzeko gertatu ziren. Nazio Batuen erakundeak esaten du pedido de disculpas. Hau da, Espainiar estatuak, Nazio Batu erakundearen arabera, los estados son jurídica y éticamente responsables de lo que los gobiernos anteriores hicieron. Hau da, egungo gobernuak eskatu beharko lituzke barkamena sinistu lehendabizi. Eta gero eskatu barkamena. Eta holako adibideak asko daude mundu mailan. Orain dela gutxi, de Klerk Hego Afrikako presidentoia hil zanean utzizun bideo bat grabatuta. Apartheidagatik barkamena eskatuz. Bere erantzukizunagatik. Ikusi ditugu Macron, Hollande, Argelian gertatutako tortura, kasuak, hango gatazka guztiengatik barkamena eskatzen. Beraiek ez zuten parterik hartu, baina barkamena eskatzen aurrekoek egin zutenagatik, giza eskubideen urraketak eraman zituztelako aurrera. David Cameronek ere, Erresuma Batuko Jesus, ez aite ateratzen, Erresuma Batuko presidentea, barkamena ere eskatuzun Domingo Sangrientoagatik, esan nahi zut, historikoki baditugu adibide batzuk giza eskubideen urraketen aurrean goikargodunek ardurak hartu dituztela eta erakusten dute beste bide bat izan daitekena berme bat berriro gertakera mota hoiek, barbaridade hoiek berriro ez gertatzeko. Horregatik nire ustez, argindariek lehenik eta behin sinistu behar dute biktima guztiak berdinak direla, giza eskubideen urraketak ezin ditugula onartu, txantajeak ezin direla onartu, eta oso importantea horretarako reforma judizialak,
segurtasun indarren erreformak, politikagintzan politikariak gure politikariak giza eskubideen arloan formakuntza jasotzea, denok formakuntza aukirako genuke giza eskubideen arloan, baino noski gu agintzen gaituztenek are gehiago. Benetazko gardentasuna, politikagintza zabal bat eta gardena eraman alizateko eduki behar ditugu eredugarriak diren pertsonak. Eta horretarako formakuntza ere egin behar dute. Eta postua argi eta garbi biktimarioak ezin direla babestu. Baizik eta beti babestu behar dana biktima dala. Zer gutxi erantzun ezakegu ez? Belik esan dako guztikin. Ez egia da, Niri okurritzen zait, printzipio hau batetik dela bestearen ondorioa. Egia justizia eta reparazioa badago, eta hori horrela ematen bada nolabaiteko bermea da. Nolabaiteko zerbaiten demokraziaren ondoria dira, eta horrek ere ematen duela bermea. Eta aldi berean pentsatzen du, bermea eman dezaken zera bakarra izan daitekela estatua. Estatuak antolatzen alduelako edo gituratzen alduelako bere egitekoa balio horiek guztiak errespetatuz eta giza eskubideen horretan. Baina gero gizartean ze sortzen den nor da horren kontrolatzailea. Zan nahi dut. Hor, nik kontzeptu horretan ikusten dut badaudela zailtasun batzuk, baina pentsatzen, zailtasuna kontzeptu bezala, iduritzen zait, badela, bueno, adibidez, etaren kasuan, etak esan dezake berriro ez duela hilko, baina horrek ez dizu garantiarik ematen gizartean zer sort daiteken hemendik urte batzuetara. Eta egia da, egia bilatzen ez duen justizia eta erreparazioa bilatzen ez duen gizarte batek, gatazka baten aurrean, ez duela inoiz bermerik emanen. Ez duela... Giza eskubideak oinarri izan behar dira, ez du argi eta garbi, hori izan behar da abia puntua. Eta nik uste pausu bat eman beharrezkoa den pausua da, Filik aipatu du, estatuaren aitortza, ez? Eta barkamena, oztakit barkamen eskaera hori, baina benetakoa izan dadila, ez? Lehenik eta behin, demokrazia baten ezin da onartu giza eskubideen urraketak existitzea, ez? Ezakit. Eta segurtasun indarrek urratu dituzte, ez? Eta nik uste hori dena garbitu inbarko litzatekela. Errepikatuko dut. Ez dakit, estatu batek nola eman dezaken bermea, nola eskatu dezaken barkamena hori guztia, ez baldin badago, egia jakiteko prest. Bai, hori funtsezkoa da. Orduan begira. Ez que dena dago lotuta. Printzipio dira, bat elkarren ondoan dagoena eta segidan ematen du, eta lehenengoan ja huts egiten du. Bai, ados. Eta lotuta doaz. Bata bestaren atzetik doaz. Ordu eta erdi dara magu, ja? Azken finean da voluntadea, Voluntadea. Bai, eta jende ona egon badago toki guztitan, eskuratu behar dira jende onoiek, ausartak direnak, eta prest daudenak, benetan pauso horiek eraman alizateko. Egon badaude, juntatu behar ditugu. Ausardia da gakoa ere, bai. Voluntadea eta ausardia. Zeren noski, beraiek ere, beraien artean badituzte beraien kontrasanak.
Ni honekin lotuta neukan azken puntua, baina labur egingo dugu, daramagulako denbora asko, eta zan kontakizunaren gerra hori edo, gerra del relato, ez? 2011-etik gaur egun arte, bai historialariok, bai gizarteak, bizigaren hori gerra del relato hori zenbat kontakizun daude, bat, bi, hiru, positiboa da kontakizun bakarra izatea edo hobetoa da bakoitza dauka berea, ze marra gorria dauden, kontakizun gerra horrekin, eta batez ere nora eragiten dizue gerra hori, edo ez dago zuentzako ez dauka pixurik. Ez, hombre, pixo handia dauka. Alabarekin, orain 18 urte bete behar duen gure alabak, joan den egunean etorri zan, esan ez, ama, transizioraino iritsiko gara, historian, eta esan genuen, bueno, zeo zer bada, claro, argi dago, giza eskubideen urraketa guztiak ezagutu beharko genitula. Ezin dira giza eskubideen urraketak babestu edo defendatu Eta eskutatu ere. edo eskutatu. Vale? Ezin dira gogoratu batzuk, ahaztu beste batzuk. Ez. Denak ezagutu behar ditugu. Baina horretarako berriro ere, eduki behar dugu ausardia aurre egiteko gure akats guztiei. Zeren akatsak denok egin izan ditugu. Eta horretarako oso importantea da ikertzea. Eta ikertzeko ez dugu aukerarik. Topatzen garelako legislazio batekin baimentzen ez duena ikerketak egin ahal izatea. Orduan, zuek historialariok ze historia idatziko dezue ez badauzkazue. Sarbiderik, ez? Hori da, sarbide benetan gertatu zen horretako artxibo, dokumentu, ze ikertuko dezue. Testigantza guk utz dezakegu, bizirik gaude betartean, baino zenbat jende nagusi ja ez dago bizirik. Eta zenbat historia giza eskubideen urraketa larriak dituzte kontatzeko. Nire ustez, argi dago, importantea izango zala, memoria konpartitu bat, non giza eskubide urraketa inondik inora ezin dira babestu, eta ezin dira bakarrik kontatu batzuk eta beste batzuk ahaztu, baizik eta horretarako talde, ikertzaile talde zigorta, rigurosoa eta ikertzaile talde inpartziala beharko genukela benetan idatzi ahal izateko gure errelatoren kontakizun hori, nire ikuspuntutik. Argi dago interes desberdina daudela eta horregatik ez direla giza eskubideen urraketa guztiak benetan gertatu ziren bezala kontatzen. Interes asko daudelako. Eta horretarako importantea nire ikuspuntutik indar gehiago ematea juridikoki politikan arlo politikoa baino. Hau da, benetan giza eskubideen ikuspuntutik analizatzea historia eta ez ideologia politiko batetik. Ideologia politiko batetik ez da inoiz ados jarriko. Baina giza eskubideen ikuspuntutik, marko horretatik, zergatik ez? Zergatik ez ezin gea adostasun batera iritsi eta memoria konpartitu bat onartu, Azpeitin hau gertatu zen, Tolosan hau gertatu zen, Legorretan hau gertatu zen, Orbaizetan hau gertatu zen, Euskal Herrian gertatu ziren gertaerak dira. Eta berez, gure erronketako bat, memoria konpartitu hori, edo memoria konpartitu horretara iristea izan beharko litzateke. Bai, ados nago, esan dugu giza eskubideen defentsa da oinarria.
eta liskarretatio politikaren arteko liskarre horietatik kanpo utzi behar da, denak defendatu beharko litzeke, denen interesa, denentzako izan beharko litzeke ez, o interesa eduki beharko lukete, giza eskubideen defentsa horretan ez. Eta ez erabili beraien liskarretarako bata besteari gainera gero biktima gainean botatzen ez. Uste dut, borro bildu duzuela, ez da? Bueno, nire partetik listo, ez dakit zue parte hartzen duzue, norbaitek nahi duzte zer galdetu, oain da momentua. Ez? Vale, bueno. Bai. Hezkuntzaren aldetik ari dira adi-adian eta bezalako programak egiten, ez? Eta horiek ere oinarritzen dira giza eskubideen urraketetan. Baina giza eskubideen urraketak ikusten da, ez da, oraindik estatua ez dela inpartziala horretan, ez? Estatua bera izan dela erabaki duena zein onartzen duen giza eskubideen urraketatzat eta zein ez, kasu askotan. Orduan, oinarri bezala hori hartuta eta ikusita egoera hori, ez ezakit, ez? Nola bizi duzen pixka bat horrelako programak edo eskoletara joatea eta ezakit hori galdetu nahi nuke. Eta hezkuntzaren aldetik baita ere etorkizun, ez gertatzeko berriro horrelako kasuan ikusten dut asko egin daitekeela. Zer ikusten duzu, nola egin daiteke? Bueno, kasualidadez, datorren astean banoani, adi-adian programan parte hartuko dut, Donostiako fakultatean, ibaetan, eta hasieratik hasi nintzen. Nik programa honetan sinisten dut, eta sinisten dut batez ere 15-18 hasieran, orain ja unibertsitatera ere zabaldu eginda, baina hasieran 15-18 urtetako ikaslengan joaten ginen, noski, beraien euskal kurrikulumean, giza eskubideen aitorpen, Declaración Universal, aitorpen, nola da? Declaración Universal de los Derechos Humanos. Bueno, ikasten dute, hori, aldarrikapen unibertsala, giza eskubideen arloan aldarrikapen unibertsala, eta jarduera osagarri bat bezala, giza eskubideen urraketa jasan dugun testigantza jasotzen dute. Ni askotan egon naiz, ikastetxe askotan, eta orokorrean, nire ustez, importantea da, ikaslek, gure gaztek, entzun dezaten, giza eskubideen urraketak eta garai haietan, gure kasuan 38 urte dira, garai haietan gertatu zirenak. Eta zergatik da importantea, nik beti esaten dut. Askotan entzun da gure gizartean gehiago, etaren jarduera armatuangatik zenbat hildako eta zenbat biktima dauden. Baina Espainiar estatuak eragindako hildako eta hainbeste giza eskubideen urraketak ere egon dira. Akaso hain ezagunak ez direnak. Eta netzat importantea da gazteek oso garbi eduki zezaten giza eskubideak errespetatu behar direla. Zeren indarkeri mota desberdina daude. Gure garaian ezagutu genuen indarkeria politikoa, baina indarkeria transformatu egiten da. Eta egun gizarte guztietan dago indarkeria. Egun ere indarkeria badago. Oso importantea da gaztek jakin dezatela, tresnak garatzen hori esateko ezetz. Hau da, indarkeria inoiz ez dala bidea. Nik kontatzen diedanean ikaslei, orokorrean, iruditzen zait, esperientzia positiboa dela, baina hori bai, importantea da, biktima gero ondo zaintzea. Hau da, biktima ikastetxe batera, unibertsitatera joaten danean, biktima bilustu egiten da. Eta gero, handik atea bertzara, eta berriro bere zure bizitzara bueltatu, eta jarraitu bizipozarekin. Eta askotan, horregoten da desoreka txiki bat, ez? Ez da erresa. Gu kontatzera goazena ez da bidaia bat, ez da hobi bat, edo ez da odontologiako klase bat ematera zoazela. Ez, gu kontatzen duguna noski
usten zaitu ikutua. Baina hala eta guztiz ere importantea da, beraiek entzutea, jasotzea, testigantza aurrez aurre. Eta ikustea zu pertsona arrunta zarela, baina bizipen horiek eukizi zenitula. Ba, nik ere parte hartu izan duet, ez hainbeste pilindi baino esperientzia gehiago dauka, biktima ezberdina juten gara testigantza ematera klasetara, eta nik uste denok mezua, transmititzen dugu mezua berdina dela, ez? Ba, giza eskubideen defentsa eta indarkeria ezin dela erabili, ez? Ez helburu politikoa lortzeko, ez ezertarako, ez? Eta nik uste aberasgarria dela, bai beraientzat, ez? Zatik azkenean, beraiek ere entzunez, ez? Ba, ikasten dute, ez? Eta guretzat ere, beraiek ematen dizutena ere oso positiboa izaten da. Nire kasuan, 18 eta 15 urteko seme alabak ditut, eta iruditzen zait importantea ere hori transmisioa, ez? Beraiek egiten dizkizuten galderak, ze jakituri maila daukaten, ze kontatzen dieten etxean, azken finean isilik mantendu degun trauma bada. Traumataz edo minez hitzeitia ez da erresa. Eta nire ustez Euskal Herrian min asko elkarri egindakoak garela, eta horri bide eraikitzaile batetik edo hausnarketak eta kontatzea importantea iruditzen zaitala. Ikasteko prozeso gara. Bisten bat? Bueno, mila esker etortzeagatik, oso interesgarria izan da niretzako, espero ez zuetzako ere bai interesgarria izan zela. Nik ondorio asko atera ditzaket, eta, bueno, hori, sin más, eskerrik asko, eta hurrengo arte. Hurrengo arte.